Bueno, vamos a empezar. Bueno, astera gara, arratsaldeon, bigarren hitzaldiarekin hasiko gara, Luma Fest 2025. Etorri zareten guztioi, sartu berri zareten guztioi, ni Esuafka Graboska dut izena, eta moderatzailea izango naiz gaztelaniaz izango dut. Bideoak KMK zuzenean YouTube kanalean grabatuta geratuko da, eta topaketaren amaieran zuen galderetarako tartea egongo da Joanarentzat. Horren beste zaretenez, kontu zibili beharko dugu eta ondo kokatu bakoitza bere lekuan. Lehengo hitzaldian bezala eskerrak eman nahi dizkiet Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuari, Luma Fest haiek pentsatu dute, eta Koldo Mitxilena kulturuneari ere eskerrak eta Luma Festeko talde osoari. Zuei esker gaude hemen. Hilabete guzti hauetan landu dugun jaialdia izan da. Gainera, mila eskerrak eman nahi dizkiot ere Andrea Lamoniri, Pinguin argitaletxekoatik, eta, bueno, ongi etorri Joana Markus, ongi etorri Donostira. Hau da lehen aldia Donostian zaudela modu ofizialean. Bai, hau da lehen aldia, eta izugarri gustatu zait pintxoak jatea, zorionekoa izan naiz egia esan egun hauetan. Hemen baldin bat zaudete, horrek esan nahi du lehia handia izan duzuela zuen sarrera lortzeko, eta Joana ezagutzen duzuela. Bueno, Joana Markus Wattpaden hasi zen idazten, plataforma digital horretan milioi bat jarraitzaile baino gehiago ditu, eta plataforma horren munduko top 10ean dagoen Espainiar bakarra da, mundu osoan. Eta bere trilogia modu tradizionalean argitaratu ondoren, Meses a tu lado argitaratu zuen lau novelarekin. Antes de diciembre, después de diciembre, 3 meses, eta Luces de febrero. Mundu osoan milioi bat ale baino gehiago saldu dituena. Iazko urrian, Etereo thriller erromantikoa argitaratu zuen, gure gaurko hitzaldi gai nagusietako bat izango dena. Beraz, 24 urte ditu, eta 8 liburu argitaratu ditu paperean, eta beste hainbeste Wattpaden. 2023ko Diario de Mallorca kultura saria irabazi zuen, eta egundoko zelaparta sortzen du joaten den leku guztietan. Has gaitezen, beraz, ondore ditzen bali mazaizu, ez naiz oso originala izango, baina seguren denok ezagutu nahi dute xeago galdetuko dizudana. Pertsona askoren ametsa bizitzen ari zara, baina esan beharra dago ere askolan egin duzula horretarako. Baina inork ez digu ezero paritzen. Kunta iguzu pixka bat nola hasi zinen Wattpaden idazten. Okerez banago, 11 urtekin hasi zinen idazten. Bai, 11 urtekin, ze dislexia diagnostikatu zidaten garai hartan, oraindik ere akatsak egiten ditut, baina ez da zer gertatzen. Gogoratzen naiz, eskolan, gomendatu ziatela egunean ordu erdi irakurtzea, nik egun esan, enuen dirurik garai hartan, enuen baliabide ekonomikorik libururik edosteko, baina nire 400 biztanleko herriskako liburutegira jo nuen, ez zeuden gauzak gehiegi, Agatha Christie, entziklopediaren bat, baina 11 urteko neskatila batentzat etzen nahikoa. Eta gogoratzen ez hasi nintzela internete bilatzen, ea web bat ote zegoen, liburutegiren bat jende guztientzat irekia, eta Wattpad arkitu nuen. Hain zuzen ere, beste lagun batek ere gomendatu zidan han idazten zebilena. Eta kasualitateak izan ziren, egia esan, kasualitate mordoa, eraman indutenak idazle asko ezagutzera, hasi nintzen nire lagunak ere irakurtzen, eta nire adinkideak zirenez, nire buruari esan nion. Zergatik naiz saiatzen eta idazten hasten. Eta eskerrak idazten hasi nintzen. Behar bada bestela nintzen ona etorriko, adibidez, eta ez gintuzun ezagutuko. Zure istorioek Wattpaden jarraitzen dute. Nola uztartzen duzu paperezko liburuak ateratzearekin? Ze alde dago sarean zintzilik dagoenaren eta liburu dentara iristen denaren artean? Uste dut ez dagoela hainbesteko alderik. Bai nabaritzen dut adin tartea. Historioie guztiak 11 urterekin hasi nintzen idazten, eta oso modu garai zehaz batean hasi nintzen. Adibidez eskola jazarpena idatzi nahi nuen. Orain oso urrun gelditzen zait hori dena, baina gaur egun berriro irakurtzen ditut idatzi nituen gauzak eta esaten dut, ai ama, ze idatzi nuen. Beste batzutan, gustatzen zait irakurri nuena, beraz oreka bat bilatzen dut. Nire editorei bidaltzeko eta errebisatzeko. Nik uste dut benetako
alde bakarra dela, ez dago nire idazteko prozesuan, baizik eta liburu baten atzean dauden pertsona asko, segurunez uste baino jende gehiago daude, 20 lagun egoten dira normalean liburu baten atzean, eta lagundu egiten dute, bertsio honena atera dezagun. Zure liburuak sinatzeko izan zenuen lehen hitzorduan uste dut 1500 pertsona, baina gehiago etorri zirela. Nola prozesatzen da hori dena? Irakurleak kalean ezagutzen zaituzte? Ez, inork ez nago ezagutzen, nire pintxoekin, pozpozik nengoen anonimato utxean, baina horren Madrilen bizi naizenez, bai, Gran Biate baldin banoa egia esan arriskutsua izaten da. Beraz, aurpegi ona jarri behar dut, argazki bat eskatzen badit, aurpegi ona badu, baina askotan nahiago izaten du nire kalean gelditu, eta ez diezadaten aurpegi txerrarekin atera argazkia. Eta gelditzen zaituztenean kalean, bueno, bai, badira, batzuk, bai, badira une graziosoak egia esan jendeak gelditzen nauenean, denetatik gertatu izan baitzait, baina badut pasadizo bat, etzen kalean gertatu, baina gogoratzen naiz, Bartzelonan egin nuen liburu sinadura batean, bapatean aita bat agertu zitzaidan oso emozionatua bere alabarekin, alabak 15 bat urte izango zituen, eta begiak itxita zituen, bere urte mugazelako, eta hori zen bere urte muga oparia sinadura etortzean. Eta lanean ari zen, lanean izan jendean, denak adostu zuten, ez ziotela esango nora zijoan iritsi zenean, zirkulu bat, borobil bat egin zen bere inguruan, zapiak enduzunen begietatik, neska negarrez hasi zen, susto hartu zuelako, aita ere emozionatuta negarrez hasi zen, oso polita izan zen. Bueno, hau ez zegoen prestatuta, baina guraso askok idatzi digute egun hauetan, bere seme-alabekin etorri nahi izan dutenak honea, sarrerak lortu nahi zituztenak, benetan harrigarria izan da zenbat gurasok idatzi digute sarrera lortzeko. Txalo, bero bat, guraso guztientzat. Meses a tu lado saga historio romantiko garaikidea da, sustko trilogia distopia bat eta etereoa bilogia baten zatia da, thriller elementuak dituen fantasia urbanoa. Thriller elementuak ere baditu. Hori galdetu behar nizun, nola egiten duzu hain ondo moldatzeko genero guztietan? Bueno, ez dut horren beste begiratzen ze genero ari naizen lantzen, baizik eta ze kontatu nahi duen etereo hasi nitzanean idazten, nik hauxe besterik nuen nahi pertsonaia bat sortu, maitasun askoz esango dut, oso lurtarra izatea, Victoria, bizitza normala izan zezan, zure burua islatua ikusteko. Gero, nahi nuen kontrakoa zen beste pertsonaia, oso humanoa ez zen norbait, bitxia izango zena. Hau da pertsona berezia, zuk ikusten duzuna eta esaten duzuna, sekula ez dut nire bizitza esuan horrelakorek ikusi. Konturatzen naiz habilidade bereziak, fantasia benetan ondo egokitzen zitzaiola irudi horri. Hiru hitzetan nola definituko zenuke etereo obra. Irakurri duzue? Eskua altxa irakurri bat duzue, bueno, seguru, renkorez altxa dutela eskua. Bueno, esango nuke katua, hasteko, bigotitos du izena, mundu guztiak maite du, protagonista baino gehiago, katu, ilegorri, gaizto bat, gero, misterio hitza esango nuke. Egia da trama bat dagoela, hasiera baten ulertzen ez duzuna, ze pertsonaia batzuk, 3. solairutik bota dezakete bere buruan minek hartu gabe. Beraz, Victoria beste alde batetik hor dago. Eta beste hitz bat esatekotan tragedia hitza esango nuke. Pixka bat bakarrik. Beraz, pixka baten beste definizio bat eman ezake. Krepuskuloren zalea zara, bai, ikaragarri, nire nera bezaroko logelan, bai, iruditzen zait, etereon nolabait inspirazio pixkat ikusten dudala, bai, krepuskulon oinarritu nuenik, banekien neska bat egongo zela, etorkizuna iragarri zezakena, baina bai, asko gustatzen zait krepuskulo. Hada, une hori kale agertzen denean, asko gogorak hartzen diate krepuskuloko familia, ez?
Bai, hori badan niri hori esatea zen niri krepuskulo asko gustatzen zait aspaldi ez dut irakurri, baina orain 20 urte bete diranez behar bada itzakik isartuko dut berriz ere berri irakurtzeko. Bai, niri asko gustatzen zaizkit krepuskuloko kontakizunak, bai. Bai, ideia ona izan zen, beraz, erabaki ona izan zen. Bai. Esperientzia duzu kamarera zerbitzari gisa. Eta Victoriak dituen bizipen batzuk taberna zure lanetik ateratzen dira? Bueno, egia esan botere bereziak dituzten pertsonen kontu hori ez zitzaidan gertatu. Eta jipoia zure jefiari, ez, txantxa da. Ez, hori etzen horrela izan. Hau da lehen atala. Bai, gertatu zitzaidan Manhattanekoa, eztabaida txiki bat izan nuen, eta Victoriak pentsatu zuen gauza bera pentsatu nuen, beraz, nitaz barra egin nahi baduzue. Gero baita ere nire bi lagun honenak nituen erekin lanean, nire jefea benetan astuna zen, eta gero taberna eta estetika bantzeko xamarra zen. Ez dut uste, taberna tipikoietako badat, ez, askotan ontziak garbiegiak ez daudenetako horiek. Bai. Victoriaren azalean jarri ondoren, badaki zer sentitzen zenuen, adibidez, edarien argazkiak horrelakoa zen. Victoriak gauza bat baino gehiago partekatzen du zurekin, zuk keinu bat egiten diezu irakurlei, itzuli nahi duen bere idazketa proiektua hitz egiten duenean. Bai, une horretan, eke hiriak besterik ez duen idatzi, Ciudades de Humo, eta hor benetan hasi nintzen pixkat buruak altzen, eta referentziak sartzen, unibertso beran dauden liburuetako referentziak sartzen. Eta zaila zen, Ciudades de Humoren mundu apokaliptiko hori islatzea, pertsonaia guztiak hilgabe. Beraz, fikzioa egin nahi izan nuen, baina background hori dena sartu nahi nuen ez ere, Victoriari literatura gustatzen zitzaiola eta guztian niri bezala, hori izan modurik onena. Stephen King bezalakoa izan nahi duzu, Stephen King, distantzia gorde ditzagun. Baina bai, gustatzen zait gauzak maila berean gertatzea, pertsonaiak elkar ezagutzea, eta liburu bateko pertsonai bat, famosoa baldin bada, famatua baldin bada, zaleak izatea beste liburu batean. Bitxia iruditzen zait, Calebek eta Aliziak arazoak izatea bere harreman sozialetan. Gai hori zergatik aukeratu duzu? Ni oinarritu egiten naiz, nik bizidun horretan, nik jendea ez dut gehiegi ulertzen horregatik ikasi dut psikologia, ez oen serio. Azken batean, mini spoiler bat egingo dut, Victoriak behar bada idatzi zezaken Ciudades de Humo momentu batean, eta beraz biriburen arteko ezaugarri komunak aurkitu nahi nituen, eta protagonista romantiko maskulinoa nahi nuen oso lotxatia egin, eta ze bestela mutil guztiak oso karismatikoak ziren eta oso irekiak, eta nik nahi nuen hori neskaren protagonistak izatea. Azkenean Caleb sortu zen, gure Caleb maiteak, ironia ulertzen ez duena, sarkasmoa ulertzen ez duena, ni bezala. Beraz, nik hor bildu nuen nahi nuen guztia. Eta nolatan idatzi zenuen Victoriaren pertsonaia? Nola idatzi zenuen Victoria sarkasmorik, ez nik nire sarkasmoa ulertzen du, gainerakoena kosta egiten zait. Bada jende asko, horietakoak baldin bazara, eskatzen dizuet gaizki pasatzen dugun guztion izenean, zergatik egiten dituzu etxantxak gero barrerik egin gabe. Hau da, ez dakit nola egiten duzuen. Kontatu pixka bat, pertsonaiak nola sortzen dituzu, eta nola erabakitzen duzu bigarren mailako pertsonaien garrantzia. Oso ondo definitzen dituzu pertsonaien nagusiak, baina bigarren mailakoak ez dituzte oso ezaugarri argiak. Ez dakit,
sormen prozesuaren parte da. Ze egingo genuke pertsonaia nagusik ez balute bigarren mailakorik. Nik uste dut historia azkenean Kaleb eta Victoriorena da, baina gero Mexi Siber, Brenda daude, amaieran pertsonaia asko daude. Eta Victoriaren ondoan bere lagunak daude. Eta adiskidetasunei buruz hitz egiten eta familiari buruz hitz egiten pertsonaia nolakoa denik ulertzen duzu. Beraz, bakoitzaren mende dago hori, baina niri gustatzen zait iraganari buruz zerbait kontatzea, norbait kateatzea iragana orainarekin, jakiteko pertsonaia nagusia nolakoa den, baina bere nortasuna izan dezan, bere trama naiz eta txikia izan, uste izateko benetako istorio bat dela, istorio erreala. Eta bigarren mailakoak hasieratik dituzu erabakita edo bidean sartzen dituzu. Bigotitos uste dut, ez bigotitos beti izan nuen gogoan, beti izan da dinosauroen aurretik, bigotitos katua zegoen bai. Normalean, protagonista pentsatzen du norako izango den, kasu honetan Kaleb eta Victoria, eta nik hoiei buruz hitz egin nahi dut, hoien historiari buruz hitz egin. Eta gero, hoien arabera, edo gertatuko zaienaren arabera, pentsatzen dut zer behar dute, eta zer izan dute bizitzan aurretik. Beraz, bigarren mailakoak pixka bat egokitu egiten dituzu, moldatu egiten dituzu, pertsonaia nagusien arabera. Zertzera, iparrorratza ala mapa. Bueno, ni sekulan ere bizitzan ez dute zer aurretik prestatu. Indiara noa adibidez eta mapa bat eramaten dut, ez dute zer prestatzen. Etereoaren hasieran, trigger warning bat antzeko badago, ohartarazpen badago. Zure ustez horrelako ohartarazpen edo abisuen garrantzia zertan datza? Bueno, idazle batzuek ez dute egiten, niri gustatzen zait abisu horiek ematea ze badakit, ze amaieran ez dakizu nork irekiko duen liburua etorri diteko 30 urteko pertsona bat edo 13 urteko pertsona bat sekula ez dakizu. Eta 13 urteko pertsona bat baldin bada, bere gurasoekin erosiko duena liburua, haiek jakingo dute zer ari den irakurtzen bere alaba. Saiatzen naiz 13 urteko pertsona batekan pentsatzen eta ez 30ekoan, ze seguronez irakurriak zituen horrelako istorioak. Gero badira kasu batzuk, liburu batean oso gai zehatz edo sentibera landu dezakezuna, eta unkitu dezakena hainbat jende. Beraz, abisu antzeko bada. Esateko, ez naiz xehetasunetan sartuko gai honetan, baina hau da trama nagusia ez bazaude gustora edo eroso, aukera ezazu beste liburu bat. Eta inoiz norbaitek irakurri du zure libururen bat eta idatzi dizu iruzkinen bat esanez, gehiegi sakondu duzu honetan eta gutxiago bestean ez kontrakoa. Gehienetan esaten didate ez zeuden beharaina eszena gai baten inguruan. Askotan esaten didate edo galdetzen didate zergatik ez duzu gai honi buruz hitz egiten edo erabakitzen duzu zerbait ez aipatzea, neska sentibera naizelako. Liburuaren izenburua istorio osoa daukazunean aukeratzen duzu edo nola egiten duzu? Adibidez, nola erabaki zenuen etereo izenburua? Nahi nuke jakin, hori aldez aurretik hola izango zela izenburua edo gero erabaki zenuen bapatean. Galdera egokia. Normalean izenburuak aukeratzen ditut liburu erdian noanean. Gustatzen zait 3 hitzeko izenburua edo bakarrekoa aukeratzea. Baina gustatzen zait esaldi bat izatea liburuaren barruan aurkituko duzuna, zentzua izango duena. Kontatuko duzun horrekin, Kaleb eta Victoriaren kasuan, beren harremana, Victoria txantxa asko egiten ditu, berak erabiltzen ez dituen hitzak eta txantxak bueltatu egiten dizkio, oso dinamika zehatza dute. Kalebek erabiltzen du adibidez ezagutzen ez duen hitza eta galdetzen dio Victoriak zer esan nahi duen. Muy concreto en el que ella... Eta badago une oso zehatz bat, Victoria galdetzen dion, Kaleb oso itxia denez, eta oso barrukoia nola sentitzen duen bere harremana. Eta berak esaten du etereo hitza. Eta modu egokia iruditu zitzaian istorio hau hitz bakar batean laburtzeko. Atzera egingo dut pixka bat, baina esan duzu hitz bakarrekoa edo 3.
baina batzuek bi izaten dute. Bai, baina hiru hitza dutenak. Hasieratik gauza jakina da, edo jakina zen, bigarren zati bat egongo zela ETDOan, gaina argi uzten duzu, historioa ez dela amaitu. Ez dakit Saint Peter noren ilustrazioaren bat partekatu duzu. Zerbait aurreratuko duzu, mesedez? Hor puntutxo gorri bat daukat, nire editoreak jarri didana. Urrengoan atzerago eseriko dugu, barkatu. Andrea, ez idazu begietara begiratu. Bueno, zintzoa izango naiz, gauza horiek nik aukeratzen ditut. Beraiek 40 hilabete aurrerago esatean nahi dute ez, baina gauzak beti garaiz, eta itxoin egin behar da gauzak jakitera eman arte. Amonek esatuten bezala pixkanaka idatzi eta kontuz. Liburuan, bueno, hau esan dezaket eta sekula esan gabe nago. Uste dut asteartetan aterako duzu, astearte batean aterako duzula. Ez, liburu honek 11 irudi ditu eta 11 irudi ere egongo dira ere Saint Peter non. Oso pozik nago horregatik, baina aprobetxatzen dut. Nire trigger warning pertsonalean zatun ez begiratu horri batzuk aldez aurretik ze agian spoiler bat izango da zuentzat. Bueno, hori da nire aholkua. Ezin ditut datak eman, baina bueno, gutxienez aholkuak ematen ditut. Eta bigarren liburuari buruz zerbait aurreratuko diguzu? Zerbaitek arreta emango digu edo zerbaitek sufriraziko gaitu? Bueno, ez daki ja nola defenditu liburua. Nik uste du Saint Peterno oreka zoragarria dela negar betearen eta irribarrearen artean. Oso ondo pasako duzu, Ze jadanik ezagutzen ditugu pertsonaia guztiak, ez da etereo bezain berria edo ez ditu pertsonaiak ja ezagunak dira. Ekintza gehiago dagoenean, tragedia gehiago ere badago. Beraz, barregingo dugu eta gure burua ere gorrotatu. Noizean behin ondo dago. Ondo saldu duet, liburua, bai. Bai, pixka bat, bai. Egia da. Esan ezake koloretako odeitxoak izango direla, baina ez gezurra da. Azkenean sufritzen gozatu egiten dugu, ezta? Sarkasmoaz gozatzen duzula esan behar nuen, baina esan duzu ez. Baina sarkasmoa, ironia, umore, beltza ere gustatzen zaizkizu zure kontakizunetan. Nola lortzen duzu oreka hori gozagarria izan dadin irakurleentzat? Bueno, hori da gehien kostatzen zaidana kontrolatzea. Hau da, ezin dut etengabe maitasuna, ez, bi pertsonaien umorea erabili, estena bakoitzaren drama arintzeko, estena batzuk dramatikoak izan behar dute, eta umore pixkat erabiltzen dut arintzeko. Txikiagoan nintzenean gehiago kostatzen zitzaidan, ze hau oso arraroa da, baina nire auzo lotxa sentitzen nuen nire buruaz gauza dramatikoak idazten nuenean, horregatik bigotitos batekin arindu egiten nuen estena, edo Victorioak batxantxa bat egiten dionean kale bi esate baterako, baina uste dut adinarekin dramatikoagoa bihurtzen zara, bueno, ematen du 50 urte ditu dela ez, baina 24 urte ditut. Eta ez dakit, uste dut ikasten ari naizela, dena ez da humorea egia esan, eta bueno, nahasketa handia izan alda, eman dudan erantzun hau. Zuri lotxa ematen zizun drama ere idaztea, baina beste batzuei, badibidez eguneroko estenak irakurtzea, gehiago kostatzen zaia, adibidez maitasun historioak edo eguneroko bizitza. Agian arrazoi duzu. Baina uste dut eszena dramatikoek batzuetan norberaren izate aukitzen dutela nolabait, esate baterako bi pertsonaien arteko eztabaida behar bada ez duzu modu berean bizi izan eztabaida hori, baina antzeko egoerak bizi izan dituzu agian eta ikusten duzu zure burua islatua, eta ez nik nire burua ondo ikusi nahi dut, eta hor zailtzen dira gauzak, baina erronka bat ere bada, zuk zure burua gainditu egin behar duzu etengabe, eta orain orekatu egin nahi dut umorea eta tragedia. Eta zure esperientziak sartzen aldituzu liburuetan, zure historioak liburuetan, bai, egun batzuk
dizu eta egunen batean nire adiskideek salatu egingo naute egile eskubideengatik. Baina, bueno, hori gertatzen da idazle batekin bizitzeagatik, hor dago arriskua. Bai, kontu zibilizek gero izango duzu sinatzeko pertsona piloa eta kalemen zenbaki askatuko dizute. Bai, egia esan, tabernako kontu horiek, baxetasun horiek, testuinguru horiek, bai, nire bizitzan oinarritzen dira. Nola eragiten dizu ikasi duzun karrerak, unibertsitateko karrerak, psikologiak, lehen idazten izan dituen pertsonaiak desberdinak ziren, orain bestelakoak dira? Saiatzen naiz, paperean argitaratu ditut liburuak, batez ere eta saiatzen naiz sortutako egitura errespetatzen, pertsonaien profila, beraz ez dut hainbeste marginik aldatzeko. Egia esan ez dituke aldatuko ere. Puntu batetaraino bakoitzarekin egin nuena ondo iruditzen zait. Baina jakimina dut ikusteko 15 urtekin ze idazten nuen. Ikusten nuen hortan 15 urtekin arrastoak usten dituela, ekintzei buruzko arrastoak, nik enituen oso ondo ulertzen garai hartan. Eta errebisatu dudanean 15 urtekin idatzi dudana, psikologia ikasketak lagundu egin dit, sakontzen. Zergatik Victoria etzen seguru sentitzen, kalebek babestu nahi zuen bakoitzean, eta ireki egiten dizu adimena, eta gainera lagundu egiten dizu murrizten edo zeinek ulertzeko moduan. Zure historia salduena antes de diciembre da. Eta hori da, gogokoen duzuna, ados zaude irakurleekin edo besterik ikusten zaizu. Bueno, ez galdetu hori, mesedez. Erantzuna dut, baina ez dizuet, esango. Ez dakit, antes de diciembre asko gustatzen zait. Nire lehen liburuetakoa da, eta nire bizitzako horretan behar nuen idatzi. Oso polita da ikustea jendeak nola konektatzen duen pertsonaia horiekin. Garai hartan, egoera horiekin, pentsatzen nuen agian jendeak gorrotatu egingo zituela, baina ez, empatia asko ikusten dut. Eta nire 15 urteko neska horrekin ere empatia sentitzen dut. Gustatzen zait irakurle gustatzea. Egia esan, harreman parasozial nahiko fuertea dago liburua. Gustatzen zaizkizu pertsonaia grisak, bilauak, gaizkileak, zuretzat zein da gorrotagarriena, zure pertsonaien artean, antes de diciembren, adibidez. Etereon, bilauak, gaizkileak, agian lehenengo liburuan ez da antzematen, baina denek dute goi mailako arrazoi bat horrela jokatzeko edo ez, egon zaitezke ados edo ez, baina onak direnak ere badute beralde txarrak. Antes de diciembre gazteagoan nintzenez, grisak ez ziren hain grisak eta txuriak ezain txuriak. Eta uste dut batzuetan badirela pertsonaiak okerrago iruditzen zaizkianak, baina hor agertzen den gizon hori, existitzen den hori. Eskribir. Eta sortutako pertsonaietan zein izan da idazten zailena? Esango nizuke kale, trebetasunen gaiaren gatik, baina beregan hain islatua ikusten dut neure burua, eta berean nahi Brendan bezala, esango nuke Brendan, eterioko pertsonaia bat baita, eta berarekin gauza asko islatu nahi nituen, eta denbora gutxi neukan, zeren liburuaren 82 arte, kantitate horiek ezagutzen ditut, eta orduan hain horri gutxitan, hainbeste gauza islatzea, egia da zen Peternon protagonismo gehiago daukala, beraz, Brendan esango nuke. Gauza bat galdetuko dizut, galdetzeko asmorik ez nuena. Zinda, Damon, Stefan, Salvatore, horietara ez nintzen iritsi. Ezin nuen, hainbeste vampirorekin, ezin nuen, vampiro asko ikusten ditut hemen. Apur bat vampiroak dira, odole daleak dira. Damon eta Stefan, bi dira. Bi anai daude. Nik uste nun bat zela Damon Stefan izenekoa, anaiak dira.
Eh, bai, beste serie batera engantzatu naiteke. Egie da, ez zaizule gustatzen zure liburuak pantailara egokitzea, ez zaizule gustatzen, ez jaken aitaren pertsonaia bezala da, ez zai gustatzen. 10 urte barru, bombila pizten bazait eta bapatean esaten dute egiten didaten eskantzau bikaina da, nire esperantza guztiak azebetetzen ditu eta nago ekoizle batekin ikusten dudana oso ondo ulertu duela historia eta orduan esango dut, ados, zerbaitetaz arro sentitzen naizena eskaini dezaket, baina ezin diot baietz esan edozein gauzari egokitzapen hori edukitzeagatik, bueno, nire amak esaten duen bezala, hilobak dauzkazunean hori ikusteaz arro egongo dira, eta horregatik ideia horrekin goza guztiei ez esaten diet, bueno, borde baten naiz barkatu. Zure familiak, lagunek, irakurtzen dituzte zure liburuak, ez mesedez, ez ditzatela irakurri. Bueno, niri gustatzen zait, gehiegi ezagutzen ez dudan jendeak irakurtzen ere liburuak. Nire editoreak irakurtzen badu, ez dita sola, baina nire amak irakurtzen badu, bueno, eta zure lagunek uste duzu ez dituztela irakurri zure liburuak, bueno, irakurri baldin badituzte oso ondo disimulatu dute, baina nire aizpak adibidez ez ditu irakurri, ez zaiolako gustatzen irakurtzea. Esaten dugunen batean egokitzen baduzu zinera ikusiko dut. Wappaden idazten hasi zen Joanarekin hitz egin ahalko bazenu, zer esango zenioke, bueno, lehenengo eskuarekin honela egin beharko nioke, hau ikustean lotsatu, bueno, konorte galduko lukelako. Bueno, seguro denok dauzkagula, orain 10 urteko niari gauzak esateko. Baina, bueno, esango nioke bere gorputzean buruan gehiago gozatzeko, eta ez horren beste denbora galtzeko pentsatu zer esango dute besteek, bere lanaz, bere ikasketetaz. Uste dut azkenean badagoela puntu bat, non, bueno, institutotik ateratzen garenean, ordan mundua ikusten hasten zerenean, zure burua zabaltzen, ikusten mundua oso handia dela, aukera asko dauzkala, egiten duzu buruan klik hori, eta esaten duzu zergatik asolako dizer dioten bestek. Eta hori 15 urtekin eduki izan banu, bueno, basko zobe, orain titulua daukadan ez, bueno, orduan psikologo lana egin ahalko nuke, bai? Eta, bueno, oinarrizkoa zerbaitegati da oinarrizkoa. Bueno, publikoaren galderentzako tarte bat irekiko dugu. Bueno, normalea baino goizago, baina asko nola zareten, galdera asko egon daitezkeelako. Bueno, bai, mikrofonoa pasatu behar dizuete. Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Eta erantzun bat behar dut mesedez. Badakit zer galdetuko didazun. Bueno, azken novela noiz aterako duzu, ezin dizute esan. Nik esango nizuke, oso pertsona on aurpegia daukazulako. Ez dizute begietara begiratuko, ze bestela komentzituko nauzulako. Egunen batean, bueno, denek edukiko dute beren munea eguzkipean. Ikusten duzu, politikoak bezala naiz asko hitz egiten dut, ez dute zer esaten. Bai, badaude galdera gehiago. Bai, patxada, bueno. Hemendik ez dugu ezer ikusten. Nola, erabakitzen duzu gero ze liburu atera, ze ordenatan. Bueno, gauza bera galdetzen didazu baina disimilatuagoa. Tardes de otoño, noizko. Bueno, hemen txantaia posible gehiegi dago. Esango nizuke asko oinarritzen naizela, orain zer kontatu nahi dudan, guapak daukan gauza ona da. Bueno, liburu bakoitza, zuk argitaletxe bati proposatzen diuzunean, ze eragin eduki dezakeen, ze salmenta maila eduki dezakeen, eta bar, neurria
neurri hori ondo ematen du. Eta abendua baino lehen, aukera eman nahi nion nire liburu ezain komertzial bati, ezain ezagun bati, pentsatzen nuelako, agian ez zuela berriro ikusgarritasun hori edukiko. Eta baita ere, bueno, distira egin zezan, eta horrela aukeratzen dut. Urrengo galdera, bai, hemen? Ene argi horiek. Nola, bururatu zitzaizun, la última nota idaztea eta zein izan zen prozesua. Bueno, hori da nire libururik gogokoena. Bueno, la última nota aurkezten dudanean kontatuko dizut. Orduan Donostiara itzuliko naiz. Ez dakite noiz, baina momenturen batean itzuliko gara. Urrengo galdera hemen ez, zegoen ez da? Nola inspiratu zinen, ez barkatu. La última nota, ez, la última canción, bigarren liburua. Pentsatua daukazu, beste liburu bat idazten jarraitzea, bueno, nik nahiko nuke, baina oso denbora gutxi daukat. Badirudi astean sinadura bat dela, baina liburu bakoitzaren atzean lan asko dago, eta, bueno, hilabeteak dira, nire lagunak ez ditu dela ikusten, adibidez gauza bat bestearekin batzen zaiatzen naiz, baina lehentasuna eman behar diezu gauzei, liburuak garaize bidali behar dituzu, imprimatu daitezen, liburutegietara iritsi daitezen, eta hori interneten ez dago hori, eta, bueno, lan volumen gutxiago daukadanean jarraituko du, segureni, baina orain bertan oso zaila da. Bai, atzean, desente galdera daude, patzada mesedez, bai, esku askotxo daude hor. Zer moduz? Era para preguntarte a ver a qué personaje preferías. Ze pertsonaia? O a Kale. Kale edo dak, zein da gehien gustatzen zaizun. Gustatu ze zentzutan? ¿A cuál te gusta más? Zein da gehien gustatzen zaizuna? Zein den gehien gustatzen zaidana? Ja, oso barregarria da, nik oso ondo pasatuko nuke berarekin, baina Kaleb gehiago da adoptatu eta sopatxo bat eta beroki bat emateko. Jende askok gehiago aukeratuko luke eta nik Kale aukeratuko nuke eta adoptatuko nuke. Bueno. Uy, ya no sé quién tiene el micro, pero mira. Bueno, orain ezakit mikroan nork daukan. Ia. ¿Consideras el libro, después de Barkatu gaizki entzuten da. Es que no he entendido qué libro. Barkatu, ze liburutaz ari zara? Sempiterno liburuaz. Bai, Sempiterno. Qué buena pregunta. Ze galdera ona. Sekula pentsatu gabe nengoen orain arte. Uste dut Les cambia un poco el destino celestino, pero pertsonaia batzuei etorkizun aldatzen diete, baina ezakit onerako edo txarrerako, baina erreferentzia bat eduki dezazun, Wattpadeko historia idatzia zuten, nire editorek, baina gero errebisatzeko sartu nintzen bilera batean, eta nire editorarekin elkarri begira eta erreferentzia bisual horrekin uste dut dena esaten dizudala. Nire liburuak hobeto saldu beharko nituzke. Hobeto oraindik, saltzen diren baino hobeto, 2 milioitara goaz. Quería preguntarte por el personaje de Sue. Sueren pertsonaiaz galdetu nahi dizut. Nola inspiratu zinen? Ze oso pertsonaia interesgarria dirudi, demora guzian dauzkan umore aldaketa horiekin onartuko dut. Hori naiz ni naiz, ni naiz, lagunan naiz ni. Ezakit, adiskide maitakorra asko ligatzen duena, baino interesgarriago iruditzen zait, horiek ziren, lehen aurkitzen ziren lagunak, nik gurtzen ditut, baina
arauri betetzen ez zuen pertsonaia bat nahiago nuen, antipatikoa izatea, ze emakume antipatika asko ere ez daude urte horietako fikzioan orokorrean, eta guztiaren azketa bat zen, eta hasieran zu mutila izango zen, baina aspertu egiten ninduen beste mutil bat sartzeak, zeren historia horretan pertsonaia maskulino asko zeuden, eta gero esan nuen zergatik ez, zurekin probatu nuen, uste nuen jende guztiak gorrotatuko zuela, eta orain protagonistatzat hartzen dute jende asko, eta posten naiz existitzen delako ez jaken aita bezala, bai, galdera gehiago, bai, hemen aurrean gutxienez 3. Gizajoak 40 kilometro egin ditu ja, mikrofonoarekin atzera aurrera. Pentsatu duzu, norbeit? Zu eta Maiken arteko historia idaztea bururatu zaizu, lagun bezala esan nahi duzu? Ez dakit. Uste dut, badaudela pertsonaiak. Erantzun hau gustatuko zaizue, barkatu. Badaude, pertsonaiak ongi funtzionatzen dutenak protagonistak ez direlako. Zeni Mike maite dut. Hori da bere liburuetako pertsonaiari gustukoena, baina jasan ezina da. Perfektoa ez da. Zu asko maite dut, baina bere buruan egoteak amargatu behar zaitu, seguru. Eta uste dut funtzionatzen dutela hor daudenean eta behar dituzunerako hor dauzkazunean, baina beraien buruetan denbora guztien sartuta egotean, jatzaizu horren beste gustatzen. Agian idatziko nuke gehiago beraiei buruz, baina bigarren mailako pertsonaiak izango lirateke. Arratsaldeon, Joana, galdera da. Antes de diciembre, después de diciembre, idazten baino lehenago, luces de febrero irudikatzen zenuen zeure burua. Ez, nik bigarren liburua ez nuen, ez da, imaginatu ere egiten, baina divertigarria izan zen. Zure pertsonaiekin, tramarekin, orokorrean zer gertatuko denez jakite, divertigarria da, zeure historiaren irakurlea zara, eta horren nahiko nuke hau gertatzea, zer irakurle bezala bikain pasatuko nuke eta gauza aurrera doa, ez zara iritsi beharreko puntuen erdira ere, eta orduan ezten duzu bigarren zatia, jendeak gehiagorako gogoata ezten duzu hirugarrena, eta jendeak gehiago nahi du, eta ez daukazu pertsonaiarik, laugarrena, ze poetikoa, ze romantikoa guztia. Ja, erantzun duzu neurri batean, baina pertsonaia, bigarren mailako pertsonaiaren baten historia alternatiboren bat idatziko zenuke? Gestoper irakurri duzu? Ez jakin bat naiz. Onartzen duten nire lotza. Spin-off moduko zerbait? Bai, bigarren mailako pertsonaia baten historia kontatzea, baina maila sakonako batean. Bai, asko pentsatzen ari naiz, eta ez nuke horren beste pentsatu beharko. Asko gustatzen zaizki zenbait bigarren mailako pertsona, baina Mike bezala. Ez nuke horren beste maitatuko, beraz, hobe ez da gero badaude beste pertsonaia batzuk, agian, zinaken nire hain gustokoa, eta, agian Iberren kasua edo etereo, esplikatzea zergatik den bezalakoa, talde osoaren aita izatea, eta gainera asko nahi nuke zentratu txikiak zirenean, beraien etxean, beraien aita jefearekin, bere arrebarekin harremanan nolakoa zen, interesgarria. Bai, Iberren pentsatzen nengoen, beraz eskerrik asko. Bai, sekta bat garela, digu. Bai, hemen beste esku bat, bai? Nik galdetu nahi dizut. Nola aukeratzen dituzun? Guapatik fizikora egingo dituzun aldaketak, nola negoziatzen dituzu zure editorarekin? Ez daukatu ezer negoziatu beharrekorik, bereik esaten didate, hau nahi duzu, eta horrekin lan egiten dut. Eta aukeratzen ditut, zeren guapen idazten nuenean, inolako gidarik gabe
idazten nuen, eta gauza batzuk asko gustatzen zaizkidan arren, ez diote justiziarik egiten eszenari edo tratatzen duen pertsonaiari, eta oso ondo izten ez diren gauza horiek editatzen ditut, eta gero beste batzuk edizio lan handia behar dute, eta Ethereon adibidez ez ditut horren beste gauzak ikutu trama bat, moztu dut, historia asko luzatzen zuena, baina gainerakoan, gauzak gehitu egin ditut, zenbait gauza ulertzeko, baina gero sempiterno dago, spama hor modu disimulatuan sartu dut, eta hor trama asko zeuden oso irekiak, eta, aldatu nahi nituen gauza batzuk, eta aprobetsatu dut, aldatzeko estruktura nagusia ez dut aldatu, baina zena gehigarri asko dago, ulertzeko bakoitza nola bukatzen den. El momento de silencio previo. Isilune momentua. Zure liburu guztien artetik, zure bikote gogokoena, ez, liburu barruko bikotea, zein litzateke bikoterik gustokoena. Victoria eta Kale oso xamurra iruditzen zait bikote hori, baina badaude beste bikote batzuk, nik ezin ditut esan buruan dauzkadanak, spoilerra delako, baina antes de diciembrerako, etxeko lanak eginda etorri zarete, Victor eta Eli asko gustatzen zait bikote hori, oso ondo pasatzen nuen horiei buruz idazten, neuk bakarrik parre egiten nuen, eta uste dut hori seinale ona dela, eta oso ondo erakusten duela zenbateraino konektatu nuen beraiekin. Hola, ¿qué cliché te gustaría utilizar en uno de tus libros que no hayas usado? Ze klitze erabiliko zenuke zure liburuetakoren batean erabili gabea. Ea, zein geratzen zait? O sea, hecho como es el Rivals to Lovers egin dut, andra bat naiz, hor galdu egiten naiz, zenbait kontzepturekin, enemies, rollo, fantasia, bi erresuma banatutan bizi direnak, eta, bagian ondo legoke, divertigarria litzateke, baina beltzez jantzi eta gogorraren egiten dudan arren oso biguina naiz. Eta ez dakit, ez nizuek emango merezi duzuen saltzeoa. Eleiz gapez dut erabili, baina ez zaitezte ere deigarri egiten. Ez dakit. Uste dut nire gustokoenak erabili ditu dala. Oso fana naiz, ez dakit igartzen den. Ez Lauborn gustatzen zait, poliki egozia. Eta hori beti aurkituko duzu. Hori da nire erantzuna. Hola. Uy, qué ilusión te ha hecho, Ze pozi jarri zaren, ez da? Galdertu nahi dizut. Noizbait, libururen bat ateratzea zalantzatan jarri duzu. Uste dut fase hori guztiekin daukazula. Nahiago nuke beste novela hori idazten egotea, filme honek iradoki dit, alako ideia, beti pentsatzen duzu ideia berri aurreko baino hobea dela. Eta Wattpadek, azitako bukatzera behartzen hau. Eta nik badakit nire 20 kapitulo idazten baldin baditut. Eta 20 kapituluak eta neuri gustatzen baldin bazai jarraituko dut. Eta, horretan oinarritzen naiz, baina argitaratzea, jendea zait daukazula jakiteak, idazten bukatzera behartzen hau. Eta guztiekin eduki ditu zalantzak, baina alere denak bukatu ditut. Hemen aurrean, bazegoen bat, barkatu. Quería preguntar un poco cómo fue el proceso de escribir Zein el final de Sempiterno. Sempiternoren bukaera nola idatzi zenuen, nola sentitu zinen. Gracias por no hacer spoilers. Eskerrik asko, spoiler ez egiteagatik. Voy a quedar fatal. Oso gaizki geratuko naiz, baina egia esango dizuet, nik oso ondo pasatu nuen. Nere buruan, Me cuesta encontrar
zaila egiten zait tekla aurkitzea, baina aurkitzen dudanean oso astuna naiz idazten jarri nintzenan, tiki-tiki, eta, bueno, sua nire atzetatik nola ateratzen zen sentitzen nuen. Hain garbi neukan bakoitzarekin zer gertatuko zen, nola bukatuko zen, jendeak zer pentsatuko zuen irakurtzen zuenean, banekien gorrotatuko nindutela hori ez zaita horrenbeste gustatzen, baina hori lanbidearekin dator. Eta divertigarria zen zentzu horretan, baina onartu behar dut, bueno, berre irakurri dut, urteak geroago ez nuen gogoratzen nolakoa zen, eta neure buruari galdetu dio ze gertatzen zitzaizun 17 urterekin, nork egina zizun hainbestelako mina. Bueno, hemen dago bat, eta gero hemen beste bat. Jakin nahi dut, nola izan den zure heldutasun pertsonal prozesua argitu, arrakasta zorabionen erdian, eta ze holku emango zenioken neska gazte bati, prozesu horretatik baitere pasatu behar duen bati. Bueno, ni konturatzen naiz batzutan asko heldu naizela, eta beste batzutan pentsatzen dut ez dudala batere, ez naizela batere heldu. Bueno, uste dut hain egoera zehatzak dira, zaila da jakitean nola portatuko zaren edo ze modu den ongi portatzea edo joaten zara hiri batera, bisitatzera eta 80 pertsona dauzkazu zain. Nola reakzionatu horren aurrean ez dakitzea olkatu, neuk ere ez dakidalako ongi egiten dudan, ez dakit ongi egiten dudan, egiten dakidan bezala egiten dudalako. Aholku bat emango diot, bai, jendea trata dezala, lankidekin naiz bisitariekin, berak tratatu izatea gustatuko litzaioken bezala tratatu dezala jendea ere. Ze sakona atera zaidan, ez da? Bueno, zer muz darama zure familiak, zure inguruneko jendeak, zure arrakasta eta beraien laguntza ea sentitu duzun urteetan, zer? Eta nola lortu duzu idazle bezala daukasun lanbidea zure ikasketekin. Familia pozik dago ez nautelako ikusten, beraz festa, ez. Nire familia eta nire lagunak ez dira oso irakurleak, eta uste dut askotan ez dutela oso ondo ulertzen mundutxo, eta orduan esaten dute. Bueno, liburua sinatzera dijo, ogia erostera dijo ana bezala, eta bueno, eskertzen dut, ze gero ulertzen duen jendearekin, denetik gertatzen zaite badago jendea ongi ulertzen duena, beste batzuk gaizki ulertzen dute, eta gero, bueno, jende bat badago zure gana pegatu eta pentsatzen dutenak beraiek ere arrakasta edukiko dutela. Bueno, nire urte batzuetako niari esan behar diodana da, lagunak oso ondo aukeratu dituela, lagunekin, gurasoekin betiko harremana daukadalako, ez dakit arro dauden, zera, bueno, ez dugu liburuei buruz hitz egiten. Dena ondo galdetzen didot eta esaten diet, dena ondo. Esango nizuke orokorrean, ondo nik uste dut arro daudela batez ere nire ama, bueno, elkarrezketak beti ikusten ditu, beraz, ez dut itxusirik esango. Eta bigarren galdera zen, bai? Ez dakit neuk ere. Nola bateratzen ditudan lana ikasketak batez ere lehenengo urtean, jirarik luzeena, uste dut 10 herrialdetan egon nintzela eta azterketa garaian gainera, Hego Ameriketako mazoka guztiak dira hemengo azterketen garaian. Eta orduan momentu batzutan tokatzen zitzaidan, bueno, pues hainbeste gozatzea 12 orduko hegaldietan nere apunteekin joaten nintzen, bueno, hegazkinean nere ekipoko guztiak, bueno, edaten zeuden bitartean. Sevillara joaten nintzen adibidez, nere lagunik onena Sevillakoa da, eta, bueno, gau horretarako ez nuen eskatzen hotelik, zeren banekielako
bidaian egongo nintzela eta irakurtzen nuen. Baina, bueno, gehiago egin beharrez izateaz asko pozten naiz. Oso nekagarria zen ura. Urte askotan oso arduratsua izan nintzen, eta orain hobeto erabaki dezaket, zertan zentratu eta zertan ez horren beste. A ber, hemen eta hemen. Orduan, bai, bi galdera hauek. Eta moztu egingo dugu, sentitzen dut, zer erantzukizuna orain. Hain gazte idazten hasi izanagatik. Sentitu duzu sendrimoren bat, bueno, bai, sufritu dut, baina ez galdetzen didazun zentzuan. Ze esan nahi duzu idazten pentsatu liburu hau ez da behar bezainona, gehiago gertatu zait, zeinadura eta liburuen eta zoramen guztiago hasi denean ze bat dauzkate gideak, nerekin batera idazten hasi zinak, eta ni beraien fana izan nintzen, eta ikusten dut ez direla iristea mereziko luketen lekura. Eta geuneri burari galdetzen dio, zergatik ni iristen naiz eta besteak ez dira iristen. Eta orduan esaten dut, norbaiteko beto egingo lukeagian, baina beti dago irakurlei begirako promozioarekin. Eskerrik asko. Eta azken galdera, bai, hemen. Zein izango da azkeneko galdera? Zenbat, nolako presioa daukazun sentitzen dut. Dislexia daukazula esan duzu. Zer esango zenioke dislexia daukanen norbaiti? Amore eman ez dezan, irakurtzen jarrai dezan, alegina egin dezan, ez dadin erori dislexikoa izateagatik. Bueno, galdera ona da. Nere kasua hitz egin ahalko nizuke zen eretzat, irakurtzea inpernu bat izan zen. Zeren irakurtzen genuen ozenki eskolan asko trabatzen nintzen, 9 urtekin ez nituen zenbakiak bereizten, eta nire lagunek parre egiten zuten, uste zutelako apropos egiten nuela, eta irakurketari lotsa handi hartu nion. Eta aldatzeko modu bakarra da, laguntza sare bat edukitzea, adin horretan gurasoak izaten dira, arazoa etzarazu, honekin jaio zara, mundu guztiak dauka, zailtasun emat, eta zuk hau daukazu, baina beste zailtasun batzuk ez dauzkazu, eta horietan zentratu zaitezke. Eta onartzea hori neukala, baina horren kontra burruka egin ezakela, izan zen hori gustatzen zitzaizkidan liburuak aurkitzea. Harry Potter lehenengoa irakurri nuen, dezan ona gozatu daiteke irakurketaz, eta erremedio aurkitzen duzunean orduan eta gehiago. Orduan, denok daukagu liburu bat gustokoena, Jeronimo Stilton bat izan daiteke. Eta azken galdera bat egingo nizuke. Ze egile gomendatzen diguzu datozen saioetarako. Ez daukagu denborarik, beraz, urrengo saio baterako gonbidatuko zaitugu, eta galdera egin ezin da geratu direnek aukera izango dute. Gozatu dugu gaurko saioaz. Txalo bat, Joanari. Eta gogoratzen dizuet, bihar jarraitzen dugula festivalekin, 6etan Bruno Poiesta Zipresekin eta Alice Kellenekin, 7:30 berriro hemen ikuste espero dugu, eta une bat barru atzean hasiko dugu liburu zeinaketa. Mesedez, hiladan jarri, eta bakarrik liburu bat sinatzen da. Eskerrik asko etortzeagatik. Zaretan laguntzen gaituzuen